ongi etorria. Hilabeteroko saioari hasiera emango diogu. Gurekin gaur Araken taldea Zarautzikan ondo pasa eta hasi baitzaten ja disfrutatzeko. Thank you.
Bota. Vinga, te vaig. Vinga, te vaig. Vinga, te vaig. Vinga, te vaig. Erdizka eta iru.
gaurko saioa amaituko dugu. Gurekoa da Larraitarta. Prezatu. Txalo gero da, mesedez agatzen taldearentzat. Eta abizioa datotzen, abizioa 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 da, abizioa, abizioa dominikal. Datorren milioetean, bolo barrean,